esango nuke Euskal Eleberrigintzaren idatzi den nobelarik handienetakoa dela. Bere txikitasunean izugarri handia delako, hitz bakoitzak mendi bat egiten duelako eta bueltan haran izugarri bat aurkitzen duzuelako, ideiaz, estiloz eta esan berriz betea. Hori esanik, sartuko naiz bere estiloa aztertzen. Genero autobiografikoa. Bai, hemen esanen duzuen ere tesiaren inguruan goza bat. 1979 eta 2009 jarri nahi zenean emakumeen estiloa aztertzen konturatu naiz genero erabiltzen dutela. Genero hau normalean esaten da ahalegin bat, identitate bilaketa bat. Hau da, ahalegin bat iragana ordenatzeko, kajoia nola ordenatzen dira gauzak, gero errazago bilatzeko, nola baitere oraina ulertzeko eta gerorako zentzua edukitzeko. Hori da autokontzientziaren eraikuntza nola baitere. Eta genero hau azaltzen da etenik gabe emakume idazleetan. Incluso feminista egitu izan dute agenda feminista moduko zerbait zenbatu dute. Eta hauxe egiten du honek ere, emakume honek ere, kuaderno gorriko ama honek ere, baina estremora eramaten du. Estremora eramaten du, izan ere kuaderno gorri bat idatzi behar du. Ez memoriari, ez identitaterik, ez da existitzen. Hilda dago, bere seme alabentzat. Eta kuaderno gorri bat idatzi behar du, abogadu batekin bidaliko diena esan ez, aizue, ni zuen ama naiz, bizi naiz, hemenago. Akordatzen zeate ez dakizer, eta kontatzen die, idatzi egiten da, ez da existitzen. Emakumeak idatzi bezala ez gira inoiz existitu. Orain bai, ari gira, pizkanaka, naiz da eskami handikin, askotan, nahi emeste, nahi baino gehiago gertatu. Baina amak ez dira existitzen, amak ez dute bere historia kontatzen, alabek kontatzen dute amaren historia, amak ez dira existitzen. Nik badaukat kuaderno gorri bat nire mesanotxean. Eta anaren atzaio nire semeari edazten norna ezen, zebera ikusten du ama bat, bihotz bat, pum, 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 ez dago identitatea. Eta kuaderno gorria simil hori. Eramaten du estremora, emakumeen ez existitze hori. Eta idatzi sortu egin behar du pertsona hori. Ez dago lako. Eta zeinik kontatu behar eta bere xamalea bain egiera. Pentsatzen dutelako hilda dagoela. Usten duzu ez paradoja, ze metafora edarra egiten duen. Kuaderno horrian ikustu du dela, ez dakit imaginarioan sartu beharko nuken metafora bezala, irudi bezala, simbolo bezala, ez dakit zer bezala. Baina nik uste dut ama guztio kuaderno gorri bat daukagula. Alarma hori ez. Azkenean hainbeste esandako denbora guztioiek, da indako guztioiek, ezkera zure seme alabek, ama bat, ama zean, ez dago besterik, ez dago zu poemak ez dituzu idazten, ez duzu besterik egiten, hori zehar. Hori oso importantea eta derra da, baina idatzi behar dugu kuaderno gorri bat. Oal zenarrari ere bai, baina bueno, hasiko beha zenalarekin. Eta hori da, egiten duen ekarpenik handiena simil horren gauzatzea euskal literaturan. Akordatzen zeate beste simbolo bat izugarri importantea euskal literaturak, hori gorria, baina oe azpian jartzen den berde hori, bakarri gaudenean eta triste eta antzia handida dugunean etortzen zaitzugun kokodrila hori beste bat dugu. Horrela dago, euskal literatura betea dago elango irudiekin, eta esplikatzen dute bizitzaren joana. Literaturan azkenean bizitza irudikatzen duelako eta idazten duelako. Hori da, nire ustez, genero eta estilo aldetik egiten duen ekarpenik handiena Arantxak liburunekin. Ez aztu, kuaderno horrean. Pertsonaiaren parte eskola dago, zer estiloa askea, erritmo harina, narrazioan, leheno esan du Txumala Sagabazterrek narratzaile bikaina zera, eta berriro ere liburu honetan demostratzen du. Habilidade izugarria duela joku hori aurrera eramateko. Pertsonaiaren barne mundua gailentzen da, denbora postiarra, denbora manejatzen du berak nahi duen bezala, izan ere nahi du bere semea alabek ondo ezagutzea, eta berak aukeratzen du bere denborak, izan ere denborak kairosa da, denbora esanguratsua da. Eta bukatzeko kuaderno horriakin, ez du nahi? Bai, bukatuko dut edukiekin pixka bat olako irakurketa bat egin nahi. Segur aski zuek oso irakurketa diferentea ingo zenuteke, eta zilegi da. Zura dute, liburu bat idazten den momentutik irakurle asko ditu. Kritika egiten dugun, esaten duguten edukuna esaten dugula, baina irakurle bat, gure eskakintasunetik jaioa. Hemen kontua da,
Arantxak eskondu nahi dituela bi mundu kasi ezkonezinak. Amatasuna hegemonikoki emakumeena dena orain arte. Eta eremu militarra hegemonikoki gizonezkoa da. Alegin suizida bat, hori egin nahi du. Eta Marigo Kondo esaten duen bezala, konpromiso politikoa eta amatasuna uztartzea eragutzi dioten emakume baten aitormena da azkenean liburu hau. Ezintasuna aitortzen du. Izan ere, ama hau sartzen da eremu militarren subjektu aktivista bat bezala sartzen da. Nahi du naziogatik burrukatu, berare gizonen pare jartzen da, leharratzen da, baina ama da, ama ditu. Eta hor, paradigma tantzialean testuaren funtzio nagusiak zitzelkatzen diren, beraz subjektua izanik nazioa kontra biltzen zaio. Osaten, kontxo emakume, onaino iritsizea, hemendik aurrera, zein dugu. Orduan nik egin dudana da pixka paradigma militarra hori ulertu nahian oso modan dagoen ismoetan subjektibitatea dekonstruitu dut, aber nola urbiltzen gehan, aber zer dagoen horratzean. Postmodernismoak izakia dekonstruitzen du, feminismoak izaki patriarkala, postkolonismoak subjektu imperialista, eta nik hona ez pixka bat, aber eremu militarra nola dekonstruitu genezakeen, ez? Alfredok egin zuen ikerketa bat eremu militarrean etaren ikerketa bada, eta esaten zuen maskulinitate militarra izan batzuela afeminatu ez izatea, garaio izatea, independentea, beste inorekin ez kontatzea, beste baino inbertsoa. Orduan, ama hau hurbiltzen da maskulinitate horietara, subjektu horietara, eta dekonstruitu egiten ditu, zebera ez da hori, bera ama bada, bera ez da afeminatua, garaile. Orduan, amatasuna aldarrikatzen du. Baina, dekonstruitzen du izakera guzti hori. Baina, eraberan dekonstruitzen du amatasuna ere, kontua da, zaintzaren pragmatikatik urrundu egiten dela, apustu politiko bat egiten dela, inor bestio markatzen hori. Orduan, dekonstruitzen du mundu bat, eta dekonstruitzen du bi munduak. Eta bietan transgreditzaile bihurtzen da. Militar bezala transgreditzen du. Eta ama eta emako bezala transgreditzen du. Orduan, non sartzen da? Ez lekuetan, inorenak ez dire lekuetan, transgreditzaileen bizilekuetan. Eta hori da, nik uste dut, paradigma militarra eta amatasuna eskontzerakoan egiten duen, nik egiten duen hausnarketa bintzat, ezintasun hori ez, hegemonikoki gizonezko eta emakumezko munduak nola uztartu, transgreditu eta deskodifikatua. Beraz, bukatzeko honekin, eta laizter beste guztiarekin ere, zuen baimenarekin izugarri luzatu ez da unaturik izanen zareteia, oso unaturik. Literatur pertsonaia transgreditzailea da, eta nolabait ere oso mundu kontrajarriak elkartzen saiatzen da. Gizonezkoana modu hegemonikoa den armen mundua, eta emakumezkoena den amatasuna. Esan berri dugu, eleberri bakarra dugula, garri eta honekin etorri zaiguna euskal literaturara, horregatik hain berritzaileara eta transgreditzaileakoa den horno gorrikoa. Ondorioz, hausap gaitezke esatera, hain mundu kontrajarriak beregeratzen ditu literatur pertsonaia hau maskulinitate edo feminitate berrien paradigma ere izan daitekela. Edo eta aitatasun berrien eredu diren literatur pertsonaiekin fikzioen misterrak irakurriko zenuten. Parea jartzen gaituela. Hau da, debata handia dago ez, maskulinitate berria, feminitate berriak, eta egia da sortzen da dira. Hau da, aipaturiko literatur pertsonaia transgreditzaile hauek jendartean egun gertatzen ari direnen lekukotza dira. Amak gizonezkoen mundua sartzen ari dira, neurria palatean badare, eta gizonezkoak berriz amatasunaren munduan hurbiltzen ari da. Denik eta neurria palagon badare, baina egia berradaderoa. Eta bukatzeko, ez dut sarrera besterik egingo, zeluzatu nahiz izugarri. Ilua Mariak, badakizue joan den urtean atera zuela, Ilu Mariak liburua Arantxa Urta Bizkaiak. Lau pintzela da, batetikan sartzaroa historian eta literaturan, nola ikusi den, berak ematen dien tratamentua, ja ez du tratatzen sartzaroa.